Bueno, ba, ni aukeratu naban egitea ikasketak euskeraz, betian egin dudalako euskeraz, eta uste dut errazago egiten jat, eta gainera euskera da zeu zer bereizten gaituena, eta pena bat da galtzea. Ba, txikitatik euskeraz ikasi dodanez eta betidanik euskeraz hitz egin dodanez, hemen EGA ematen zutenez, ba, nahiago nuen euskaraz ikasi gaztelaniaz baino. Ni Bilbon sistema mikroinformatikoak eta sareak euskeraz ez nintzen topaten, da lekitxarra izanez, ba, Harrobia ikastolara matrikulatzea pentsan eban, tokiz ondo zegoelako kokatuta eta itxura ona daukalako. Da on bigarren urtea amaitzeko nahola, ahal dut esan, oso ondo daola. Kaixo, ni Fatima naiz, Zaiakoa naiz eta Ondarroan bizi nintzen orain dela 6 urte. Gustatzen zait euskaraz hitz egitea eta gainera ikastea. Gainera, Zaian ez zegoen ez euskara asko, horrexegatik erabaki dut Harrobiako ikastolara etortzea eta informatika egitea, eta gainera euskaraz denez, jarraitzea euskararekin, eta gainera gauza asko irakasten dute, web orrialde eta egitea, WordPress, beste eta gainera mantenua ere irakasten dute, ordenagailuak konpontzea, softwareak instalatzea, baita ere, segurtasuna eta mantenua eta hori guztia informatikari buruz, eta gustatzen zait asko ziklo hau. Horrexegatik aukeratu dut informatikako zikloa, euskaraz. Ba, ni ikasketak euskeraz egitea erabaki nuen, ba, txikitatik euskaraz hitz egin izan dudalako, etxean be euskaraz hitz egiten dudalako, eta amak be nere delako, eta ba, horregatik, kurtso honetan sartu nintzen, eta euskera zenez, ba, ondo iruditu zitzaidan. Etorkizunera begira, Euskal Herrian lana aurkitzeko erraztasuna izango dudalako. Ni ikasketak euskaraz egitea erabaki nuen, ba, azken finean euskara gure hizkuntza delako eta betidanik ikasi dudalako euskaraz, eta pena bat iruditzen zait, hori, hizkuntza galtzea eta hori, ez erabiltzea. Nik aukeratu nuen euskaraz ikastea Harrobian, ba, nire ama hizkuntza delako eta errezago egiten zaidalako bizitza guztian ikasi dut euskaraz, eta nik, ba, azkenean pauso naturala zan, ez? Ez zan izan bez aukeraketa bat, zan gauza normal bat. Ba, nik be bai, betidanik ikasi dut euskaraz, eta azkenean, ezberdina egiten gaitu eta zeo zer berezia da, hemengoa etxekoa, Euskal Herrikoa.